Bueno, akaba du lehengoko intentuen. Lehengoko intentuen konsegidu du hau. Faiotxo batzutakoz. Hemen, bueno, hori konponduko. Beste guztize, da, oso ondo. Osea, que badakizu ihes etxeko kapaz gari zen lehengokoen. Kainoiek eta danatakoz. Akaba eta ondo perfileta. Osta handize, 8 zentimetro dakoz. Osta handize, neure esku ebitu zelako da. Osea, que oso gatxa esan da. Bueno, konsegitu dudana itxi, eta la primera. Bueno, hurrengora arte.